Zurine? Nola salta. Zurine secuestrada. Joder, Erika. Hostia. Autokaravanan jarai pila badakeu, eta makillakia ura. Ez sudadera ure bai, nahi barzu ez. Dana, eozer, ura revalorizamingoa hemendik urte batzuta. Erotu. Zer gertatzen zaio horri? Ezein erzerre gure lagunei. Zein da Jamie? Outlander seriekoa, tio buenua, horren bila. Ez que nik ez dut serio hori ikusi. Ja. Ose, galuzate, oze izazte menu, ose... Bueno, igual pixkat baita, zuek ze hostiatan zabiltzete armakin bazuen. Gu egun pasa. Eguna pasa, hemen arratsaldean. Hemen errekreazio bat iten. Zer da hori? Errekreazioa. Niztak izan da hori. Me encanta errekreazioa. Baiet, ai, que buena. Eta zuek ze eskuadroi o bataioi, bueno, Gauz antzesten, Eusko Gudarosteko Araba bataioia. Oia. Eta frente honetan egon zen, eta horregatik Justo mendikan ingurutan ibili ziren, eta, bueno. Aiba. Osea, zuek rekreaziotaran ibiltze zeate. Bai. Kasu nahitan gaude, 1927ko ekaina inguruan, ez? Bai, Bilbao erori ostean. Eusko Gudarostea Bilbotik atera zenean ja Santanderrera nazionaletatik Ies egiten, ez? Bizet erretiratu ziren, inguru honetara, Bilbotik honea, eta, bueno, hemen ikusteko hemen justo trintxera linea badakagu hemen atzean. Bai. Eta justo ariera hori errekreatzen, ez? Eta olakotan nola itezue, ze garai hartu, gero garai bat hartu eta investigatze zue, dokumentatze zeate. Idatzen ditugu Euskaldunak Guda Zibilean eta Bigarren Mundu Gerran. Zer egin zuten, nondik zebilen, ze armadetan borrokatu zuten, non borrokatu zuten, eta hola. Norbait bilatzen dugu, biografia bat bilaltzen dugu, adibidez Ruben Ibarruri. Dolores Ibarrurinen semea. Muskizen jaiota, Guda Zibila bukatu zenean, Sobietar Batasunera iesi egin zuen. Eta han berriz, bera Guda Zibilean borrokatu zuen, eta ja lehenik egon zen Sobietar Batasunean. Eta bera, han... Entrenatu zuten, eta akademia batean sartu zen. Akademia batean sartu zen, Armada Gorriko ofiziala izan zen, Sobietar Batasuneko heroia, la Orden de Lenin, mogollon de kondekoraziones. Eta bera, adibidez, Stalingradon hil zuten naziak. Eta biografia hori bilatzen dugu, egiten dugu, artikulu bat prestatzen dugu, artikulu bat akademiko prestatzen dugu. Ostras, bai. Eta jarraipen bat egiten diogu. Bai, hori da, gu elkartan daukagu bi ekipo bat akademikoa, investigazioak, hausnarketa eta holan, eta gero errekreazio taldea. Remember jumping off the bridge on the west side. Zeate aktoria. Gutxi gara bera, bai. Osea, zuek aktore bezala, karo, ze rekreazio horiek iteitu zuenean, osea, serio hartze zuen, esan eta hartze zuen. Paperian sartu barreak. Hileak, bizarrak, bai, adina. Ze gu daukagun sortea da, gure talde guztia oso gazteak garela. 30 daukate helduenak. Hemen Euskal Herrian ikustezue saletasun hori aidala haunditzen edo ohandik oso gauza txikila da, eremu txikitan gertatzeana, nola bizi dezue? Ofizio oso zaila da sartzeko, ze oso friki izan behar zara, asko gustatu behar zaizu, eta dirua izan behar duzu. Claro, dirua. Invertiu berda pila bat. Ondo nahi metazu, dirua behar duzu. Dirua behar duzu, eta denbora asko. Hausnarketa eta egiten, argazkiak biratzen... Ez ere, ikerketa atzetik, ikerketa asko dago. Argazkia biratu, dokumentuak, artxibota, eta... Jo, baina ze importante baitare egotia olako gauzak, porque horrek memori historikoa ez, esan nahi, zuek memori hori errekuperatze zuen. Gure helburu gorena, gure herriko memoria berreskuratzea, eta ez dakit... Jendeari azaltzea, baita. Jendeari azaltzea eta euskal gizarteari ematea, ondare moduan. Da gure patrimonio materiala da azkenean. Eta aizu, galdera garrantzitsua, neskak badaude? Bai, bazeuden. Eta rekreaziotan badaude? Bai.
Gainera, gerra zibilan, hasieran lehenengo hilabetetan gertatu zena, emakumeak ere Bai. frontean parte hartu zuten. Orduan, historikoki ere oso ondo dago, eta gainera ikustea, emakumeak ere bertan daudela, jendearen txatera esatu dut, emakumea daude, bai, emakume bat zeuden. Irizian, Ez que kuriosua da, historia, Danian historia, nola emakumeak badauden historian, Claro, ez? claro. Baina gero derrepente tradizio bihurtzeanian hori, ez, beste tamborradak, alardiak, derrepente ez, Mozena, ez, emakumea ja ez da hor, eta badaola gizontasun horren ez dakit, alarde bat bezala edo, eta karo, hemen ikustezu, ziala herriko jendia, jaztezala behaien gauzakin, eta, pues, zijoazela gerrara, ez? Pena handiz. Defendatzera, edo, bueno. Ze interesante. Tradizioa tradizio, eta nola memoria ze importantea dan jasotzia hori. Así que, eskerrik asko. Guk jarraitu ingo deu, gure Bilatu zu lagunan. laguna.